Faltaren ondorioz hartutako erabakiak asaldura handia eragin du Lizarraldean eta herritarrak berehala mobilizatu dira. Eguerdian manifestazio jendetsua egin dute euren haserrea adierazteko. Artxandako funikularreko greba beste 2 astez luzatu da. Langileek greba luzatzea erabaki dute zuzendaritzak egindako proposamenei uko egin dielako. Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundei begira, Inigo Urkullu lehendakaria eta Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkidea dira Eusko Legebiltzarreko buruzagi politikoen artean herritarren balorazio onena jaso dutenak, 10-tik 5,6 eta 5,1 nota lortuta urrenez urren beti ere 2023ko 3. eta azken soziometroaren arabera. Eusko Jaurlaritzako prospekzio soziologikoen kabineteak gaur ostegunarekin kaleratu du azaroko inkestaren 2. partea. Aurrenekoan, duela astebete argitaratutakoa, Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundei begirako boto asmoari buruz galdetu zitzaien herritarrei. Oraingoan buruzagi politikoen balorazioa egiteko eta Euskal Autonomia Erkidegoko arazo nagusiak zeintzuk diren aipatzeko eskatu zaie besteak beste. Hezkuntza sistemak urtez urte pairatu duen degradazioa salatzeko kontzentrazioaren deialdia egin du Lagundu Euskadi elkarteak. Hezkuntza langileei, ikasleei, gurasoi eta hezkuntza komunitatea osatzen duten guztiei dago zuzenduta deialdia. Euskal Gobernuak ez du inondik ere ez Euskal Autonomia Erkidegoko ikasle guztien oinarrizko beharrak betetzen. Jantoki zerbitzuetan egoera txarran dagoen janaria, etengabe utz egiten duen beka sistema bat, arazoak eskola garraioarekin, baliabide falta premia bereziak dituzten ikasleentzat, ez da ordezkapenik egiten garaiz, irakasle eta irakasle ez diren langileen falta, matrikulazio arazoak, bullying kasuak, baina ikastetxeak eta hezkuntza ikuskaritzak beste alde batera begiratzen dute. Bestalde, kontzertu bakan eta astezina egingo dute Donostia, Mendebaldeko Sahararen alde. Saharari kantari diskoan parte hartu duten musikarietako zenbait arituko dira Kurtxalean, abenduaren 22an, Sahararen kultur ondasuna gordetzen laguntzeko ikuskizunean. Gabon guztioi, 8:30 pasata aldu zaigu albistegiari heltzeko unea. Fantasia abian da Euskal Kulturak amets egiteko espazio bizia du Durangoko 58. azokan, sormenaren fantasiaz gozatu nahi duten guztien eskura. Atzoko arrakastaren ondotik, aurrak protagonista hartuta zabaldu ditu ateak gaur landako guneak. Eta 11 telebistako lantaldeak egunotan Durangora leku aldatu du egoitza.
Horrez gain, Otxeneako kontzertu guztiak ikusteko aukera izango duzu hemen 11 telebistan. Hainbat zuzenean eskainiko ditugu gaurkoan, adibidez ez. Gainera, gaueko 10:00 aurrera egun osoko kontzertuak eskainiko ditugu. Bada, Durangora goaz, Paul Elizondo lankidea izan baitugu bertan. Atzo ireki zizkionateak Durangoko azokak fantasiaz beteriko 58. edizio bati. Ate irekiratik jende mordoa ikusi ahal izan genuen, estan guztiak bete-beterik zeudela. Eguraldia eta batzuentzat jaieguna izateak ere lagundu egin zuen fantasiaz beteriko azokaren lehen egunari. Ikasle goiza izan dela aipatu dugu eta bertako giroan izan da, Paul, adi? Gaur ikasle goiza delarik ate irekiratik ilusioa eta ondo pasatzeko gogoak ikusi ahal izan ditugu, txiki eta gaztenen artean batez ere. Hala kontatu digute gaurko espero eta aurre ikusten dituztenak. 56. Urbil, 54. gorantza. 48. 58. edizio da bai. 58. 71. Ez, 58. edizio da. Liburuetan, eta baitere artistekin egoteko aukera dugun momentu horretan. Liburuetan eta horrela, pues, ez izatea realak, no? Pues, imaginazioa erabiltzea. Liburuen bat horrela fantasiazkoa. Edo, ez dakit. Ez dakit, musika, euskal kultura eta abeslari berriak ezagutzea. Peio. Zetaken peio erreparazena. Bai. Izaro, Zeamaiz. Zetak ikustera, dago peio reparaz. Igual ikusi gugu hor eskabidean, eta talderen bat gehiago. Bai, zetak edo bulego bezalako taldeak. Gogoekin, ze ikastolan lehenengo urtero antolatzen dute irtera eta aurten gure lehenengo urtea da orduan ezagutzeko hori da, esperientzia ezagutzeko gogoekin. Urtea, ja. Aurreko urtean etorri ginen, baita baino, ja bigarren urtea. Bai, aste honetan bai. Eta beste urteren baten etorri izan zarete? Bai. Hainbat kontzertu izan dira gaur Otxenean eguerditik hasita eta Zeker taldea dago zuzenean orain. Zekerren ostean ez taldearekin amaituko dira gaur kontzertuak. 11 telebistako kideok bestalde artistekin ere bildu gara gaur Durangon. Eskabidean eta Leiotikan taldeko kidekin elkartu da Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea. Entzun. Eskabidean taldeak disko berezi bat ekarri du aurtengo Durangoko liburu eta disko azokara, zuzenean Iruñean bertan grabaturiko disko bat da eta vinilo formatu ederren argitaratua. Horia oraingoz taldearen azkeneko emaitza. Bai, hori da. Grabatu genuen San Ferminetan, guretzako oso kontzertu berezia. Uztaiak 8an gainera izan da, genuen Germanekin baita ere omenaldia eta bar. Eta gure lehenengo LP, vinilo formatua, behintzat lan luze bat izan da, oso pozik. Disko horretan, kontzertu horretan biltzen da, esan daiteke taldearen musika bidea, ez? Batez ere igual azkeneko diskoak nabarmenki kantu gehiago azaltzen dira, baina zelako kantu batzuk ere topatu dira zuzeneko bizi honetan, ez? Bai, agertzen dira azken finean guk gure zuzenekoetan jotzen ditugun abestiak, ero kolaborazioak daude, Burutikekin kolaboratu genuen, Kakirekin, nor gehiago etorri zen, Baizerakoak ere etorri ziren, eta azken finean, Antoniok esan duen modura, gure lehenbiziko LPA da, bikoitza da, eta azkenean guk ez ditugu horrelako biniloak ikusten zuzeneko eta zuzenekoak direnak, orduan, zer moduz doan hau?
maite zenuen iria, izena du lanak, esan bezala vinilo bikoitza eta kantuara izenburua ere hartzen da Germanen abestitik, eta oso esanguratsoa, gainera Iruñean zuzenean grabatua Gaztelu plaza bezalako agertoki mitiko batean, ez? Bai, probestu genuen Germanek Fermin Valentziak egindako abestia eta guretzako berezia baita Germanekin gertatutakoa, gure gurasoak, zezen plazan zeudelako urte horretan eta txikitatik bizi izan dugu, omenaldietan egon gara eta guk uste du entzulego gazte bat izan da, guk izan bargela, holtza gainera igotzen garela, guk izan bargela lehengoak, hori, ez? Lehenengo... Azken bi hitzordu aurtengorako eta epe ertain batean taldea ere zuzenean ikusteko, bat asteburuetan kafean txokian, eta bestea, atortxurroken, aurtengoz, azkeneko bi emanaldiak. Bai, bihar dugu, ezakigu izaterako baino orain kafean txokian, eta atortxurroken esan duzun bezala, zer moduz, sarrerak guztietan oso ongi doaz, bi kontzertu prestatu ditugu, biak ezberdinak, ez dira berdinak izanen, batean Bilboko omenaldi txiki bat emango dugu Bilbon gure beste hirian kolaborazioekin, eta atortxunein bar dugu kontzertu berezia, ekitaldiarekin, eta ea zer moduz doan, eta gogotxu, eta berurren urtean zer egiten dugun. Jo gabe. Hori da, momentuz, hemen, zuzeneko disko ederrau, eskabidean eta burutik, erdibana duten estandean. Erosteko jende. Leiotikan taldeak ere, estan propioa jarri du urte asko gor zigilupearen babesan egon zarete, orain autoko izpena hartu duzue bide, Txorimalo Records sortzen, eta disko berria, zer topatu dezakegu bertan? Topatu ditzakegu, nik uste dut Leiotikan garena estilo hori jorratzen jarraitzen dugu, baina pixko bat joan gara Gorka Urbitzuren produkzioarekin pixko bat eskaloi bat haratago, ez? Harmonia txuagoa, eta, kantak ere igual dauzkate beste arnasteko modu bat ere bai, ez du hainbeste saturatzen, baina kaineroa da eta gure estiloari jarraitzen diogu horrekin, ez gure estiloarekin. Bai, zerbait berezia eta polita, eta laburra, eta azkarra. Beraz, jarkorea eta punroka, melodikoa, Leiotikanen etiketa guzti hoiekin, baino arnaz berriturik eta hildo berri batean. Hori da, hori zen gure intentzioa, pixka bat, gu daukagu oso estilo definitua betidanik, eta gure erronka beti da lan bat berria egiten dugunean, pixka bat nola freskotasun hori nola mantendu, ez? Eta punroka izan behar duelako errebendikazioa eta freskotasuna izan behar du, euki behar du energia, eta orduan, Gorkarekin pixka bat gure kabitik atera gindun, eta estudio berri batera jun, Iruñatik atera gindun, eta pixka bat munduari begira jarri gintuen, eta freskotasun hori nabaritzen da, eta nik uste resultadoan nahiko ongi gelditu dela edo eskertzekoa dela, bai. Hori Patxi, Gorkak aipatu du, alde batetik Gorka Urbizu, eta bestetik Zaztoa eta Gaztain estudioak einau gaztaina egin, ez? Norabide berri batentzako abia puntu importanteak, ez? Bai, hori zen, ez? Gorkak hori komentatu zigun, pixka bat atera behar genuela egoera konfort egoera horretatik, eta berehala eraman gintuen Gaztain estudioetara, eta egia esan ere, einautekin, lehenengo Gorka Urbizu eta Einau Gaztainagaren arteko elkarlana primerakoa izan da, konexioa berehalakoa, eta alrebez ere, hau da, Gorka gurekin, gu Einautekin primerakoa, eta egitan kriston esperientzia izan dela. Oso positiboa, eta gero askotan esan digute zer, 30 urte ondoren zer mugitzen zaituzte edo, eta esaten dugu, guretzako diskau izan da, lehenengo izan balizu da, kriston ilusioarekin ibili gara, lanetik atera, joan estudiora ratxaldez, baina izugarri disfrutatu eta ikasi dugu, izugarri ikasi dugu. Gainera taldeak azken garaian beste berrikuntza bat izan du, Mikel hemen alboan dakogu, bateri jole bezala ere aritzen dela, zuen betiko formazioarekin, eta bera ere azken boladan kontzertu batzuk ematen ere, esperientzi berri bat, talde mitiko batekin, eta lehen aipatu dugu mikro itxian, ez? Txikitako amets bat, o txikitako idoloekin, konpartitzea gertokia, estudioa eta dena, ez? Bai, hori da, azkenean betidanik izan da Leiotik anitzako referente bat, eta ez referente bakarri baizik, eta nire egunerokotasunaren parte,
beti entzun izen dutelako Leiotikan. Leiotikanik 30 urteia taula gainean, niko 30 hemen bizitzan, eta bueno, horretan hori da azkenean saiatzen ari garena lortzen, ezta? Bueno, betiko freskotasun hori mantendu, titiren indarra eta titik Leiotikani betidanik eman dio bai abiadura, energia positibo hori balik eta gertuen eusten alegindu eta hori zuzenekoetan jendeari ematen digun guzti hori bueltatzen saiatu. Hoxe, hemen, vinilo ederrean ere topatu egiten diskoa, etorkizuna ginenean, eta orain ere, etorkizuna. Etorkizuna garelako, hemen gaude, hori espero dugu, hori inflexio puntu bat bezala da, oso gure belaunaldiko zea bat eta hausnarketa bat da berez diska, tematika ezberdinekin, eta hemen gaude lehenengo aldiz, eta hori da, bai, hori da. Eta abertzen moduz, oso harrera ona hartzen ari du gaurko egunaz, eta oso pozik gabiltza. Ederki, gertokian ikusiko gara, eskerrik asko Hiruroi. Esan bezala, Zeker taldea dugu orain zuzenean, ahotsenean, ikus dezagun. Batzen gaitu Luzurrean nola erori garen. Abon, mila esker. Zuzeneko irudiak gala, albistegira itzuliko gara, Martxel Zubia gu ganbarako arduradunarekin egon gara gaur Durangoko azokaren hasierari buruz hitz egiteko, Karolina Suarez. Bueno, hementxe gaude Martxel Zubia gu ganbarako arduradunarekin, kaixo Martxel? Txaldeon. Tira, irekitu Durangoko azokak ateak, orduan gu ganbarak baita, ere nolakoak izan dira lehenbiziko orduak? Bueno, lehenengo eguneko aurkezpenak oso jendetxoak izan dira. Espero genune baino bastante publiko gehiago ekin dugu, así que momentuz pozik. Pozik, eta gainera fantasia da, lelopean irekitu ateak aurtengo azokak, Sagu Ganbarara ere iritsi da fantasia, ez dakitagian dekorazio aldetik edo? Bai, Sagu Ganbaran beste gauza bat ez, baina fantasia gurosuna eta gehiago. Azkenean umientzako ekitaldiak edanak eta beti zeten die beretziak. Umeak aipatu dituzu, izan ere, oraindik enteratu ez denarentzat edo zer da Sagu Ganbara? Sagu Ganbara da haur eta familientzako gune bat, eta bertan 2023an aurkeztu dien nobedadeak aurkezten die umientzako literatura edo ikuskizunei dagokionien. Eta nobedadeak aipatu dituzula justo hortenez, zenbat nobedade badauden azoka honetan, Sagu Ganbararen kasuan, zer berrirekin topatu gaitezke? Aurten inoz baino gehiago eukin doguz ekitaldi mota, ikuskizun mota desberdinek. Hasita liburu aurkezpen normaletatik, ipuin kontalarietara, kontzertuak, dantza ikuskizunak, gukapiko ekengo da ben gaur kalean ingo da ben beste ikuskizun bat bai, danetik deko, bai. Eta tira, langile moduan agian pertsonaletik gehiago zer nolakoa da Durangoko azokan alako ardura batekin egotea? Esan duzun duen ardura bat da, eta ardura lez hartzen dugu, baina, badeko xarmatiko bai eta badeko arrotasun puntu bat Durangoko azokan parte izete hori, eta urte guztian lanean egon da gero ikustie hemen batzen den jendetza, eta gure kasuen umien aurpegi horrek merezi dugu. Eta bukatzeko, Martxel, zer espektatiba aurtengo honetan? Espektatibak, apurtzen apur bat beti ekozu zalantza, eguraldian arabera zer etorrikoan zer ez dan etorriko, gaurko egune ona, eguzkitzue, horrek ekarri dauen jendetza danakin, eta hurrengo egunetan holan segi da izela, bai eguraldiak eta bai guk. Horretara adi izango gara, Sagu Ganbaran gertatzen den guztira adi, eskerrik asko Martxel. Zeuei.
Durangoko azokatik hezkuntzara goaz, hezkuntza sistemak urtez urte pairatu duen degradazioa salatzeko kontzentrazioaren deialdia egin du Lagundu Euskadi elkarteak. Hezkuntza langileei, ikaslei, gurasoei eta hezkuntza komunitatea osatzen duten guztiei dago zuzenduta deialdia. Lagundu Euskadi elkarteak kontzentrazio deialdia egin du abenduaren 20erako Gasteizko Eusko Legebiltzarraren aurrean. Protesta honen arrazoia, hezkuntza pairatu dituen murrizketak direla adierazi du elkarteak. Eusko Jaurlaritzari leporatzen diote hezkuntzaren degradazioa hainbat alorretan. Jantokien egoera txarra, garraioarekin dauden arazoak, hezkuntza langileen lan baldintzak, bullying protokoloen prozedura desegokiak eta ikasleekiko laguntza falta dira, besteak beste, Lagundu Euskadi elkarteak salatzen dituen puntuak. Euskal Gobernuak ez du inondik ere ez Euskal Autonomi Erkidegoko ikasle guztien oinarrizko beharrak betetzen. Jantoki zerbitzuetan egoera txarran dagoen janaria, etengabe utz egiten duen beka sistema bat, arazoak eskola garraioarekin, baliabide falta premia bereziak dituzten ikasleentzat, ez da ordezkapenik egiten garaiz, irakasle eta irakasle ez diren langileen falta, matrikulazio arazoak, bullying kasuak, baina ikastetxeak eta hezkuntzaik ikuskaritzak beste alde batera begiratzen dute. Kontzentrazioa Eusko Legebiltzarraren aurrean burutuko da Gasteizen, abenduaren 20an, goizeko 12etatik ordu bat arte. Deialdia Euskadi osoko hezkuntza komunitate osoari dago zuzenduta. Lizarrako Garzia Orkoien ospitaleak ezin ditu erritzeak aldi baterako bere gain hartu ginekologia eta obstetrizia zerbitzua osatzen duten 8 profesionaletatik 5 falta direlako. Orain arte duten langile falta horri aurre egiteko gainerako langileek ginekologia guardiak borondatez egin dituzte, baina zerbitzua berregituratzen duten bitartean Iruña eta Tuterako ospitaletan hartatuko dituzte pazienteak. Nafarroako Gobernuko Osasun Departamentuak jakinarazi duenez, gaurtik aintzin Lizarrako Osasun Barrutiko haurdun dauden eta erditzear dauden pazienteak Iruñako Nafarroako Unibertsitateko ospitalean eta Tuterako Erregina Sofia ospitalean hartatuko dituzte bederen aldi baterako. Lizarrako Garzia Orkoien ospitaleak ezin ditu erditzeak aldi baterako bere gain hartu, izan ere ginekologia eta obstetrizia zerbitzua osatzen duten 8 profesionaletatik 5 falta direlako. Orain arte hainbat profesionalek arrazoi medikoengatik izan duten langile falta horri aintzin egiteko, gainerako langileak ahalegin eta konpromezu handia hartu dute ginekologia guardiak borondatez betez. Baina orain ezin dute zerbitzua profesionalidadez egin eta zerbitzua berregituratzen ari dira. Horrela, epe luzean baldintzarik onenetan mantendu ahal izateko. Aldi baterako aldaketa horrek erditzei eragiten die batez ere, eta prestazio horrek egunero 2 profesional behar ditu. Horrela, Lizarrako Osasun Barrutiko pazienteak Iruñea eta Tuterara bideratuko dituzte. Tuterako Sofia Erregina ospitaletik gertu bizi diren pazienteak ere ara joan ahal izanen dira, hala nahi badute behintzat. Garzia Orkoien ospitalea berrantolatu eginen da ginekologia eta obstetriziako gainerako zerbitzu zorroa hartatzeko, eta osasun garraioa indartuko da sortzen diren leku aldaketetarako. Datorren hilabeterako 25 erditze inguru aurre ikusita daude Lizarra inguruan. Atzo, abenduak 6 gorriz markatutako jaiarrotza izan genuen Hego Euskal Herrian, Espainiako Konstituzioaren urteurrena dela eta ildo horretan, Errepublikaren aldeko elkarretaratzea egin zuten atzo eguerdian hainbat lagunek Donostian, Euskadiko mugimendu errepublikanoak antolatuta.
Gasteiz eta Arabako Parke Teknologikoa lotuko dituen bidegorriaren proiektua 2024an jarriko da martxan. Proiektu honek bertan lan egiten duten 3.500 pertsonei joan etorriak modu jasangarriago batean egitea ahalbidetuko die. 3.500 pertsona inguruk egiten dute lan Arabako Parke Teknologikoan, Miñano gutxian kokatuta, Gasteizeko erdialdetik 10 kilometrotara. Bertako 158 enpresatan jarduten duten langileen joan etorriei aukera jasangarriago bat emateko helburuarekin, Arabako Foru Aldundiak Gasteiz eta Arabako Parke Teknologikoa lotuko dituen bidegorri baten batearaztea iragarri du. Proiektua 2022an aurkeztu zen eta 2024an jarriko da martxan. Izan ere, lehentasun handia duen proiektua dela adierazi du Aldundiak. Bidegorria Gamarra nagusian hasiko da eta N240 errepidearekiko paralelo joango da Arabako Parke Teknologikora iritsi arte, guztira 5 kilometro. Aurten ere, tripontzia izeneko zozketa jarri du abian gure eskuk. Webgunean zein hainbat puntu fisikotan eskuratu daitezke boletoak, zein zenbaki osoak. Zozketa urtarrilaren 24an izango da eta guztira 52.000 euro zozketatuko dituzte zenbait saritan banatuta. Sariak sari, tripontzia erosten duten orok ekimenari ekonomikoki burujabea izaten lagunduko dio. Hamar gutxi. Berriz, ez da nola hasten den, nola bukatzen den baizik. Emanazu tripontziaren zenbaki oso bat. Ez da ilusioa galdu behar, ez da? Ez, egindako bidea eta egiteko dagoena ez da ahaztu behar. Eman niri ere zenbaki oso bat. Ekonomiara goaz, Nafarroako ogasunak 640 milioi euro erreklamatu dizkie zorrak dituzten enpresa eta zergadunei. Zaila da zor horien zergatia aurkitzea, baina ia guztiek badute arrazoi nagusi bat, kaudimen gabezia. Nafarroak 640 milioi euro erreklamatzen dizkie ogasunari dirua zor dieten enpresei eta partikularrei. Kontuen ganberako azken txostenean, zergadunak premiadun bidean aipatzen ditu. Dagoeneko dirua erreklamatzeko espediente bat iritsi zaizkienak. Hala nola, ogasunari zor zaion guztikoaren 168 gibelean egotearen arduradunak. Zor duten soskopurua handia da, 130 baino gehiago hazi da gainera 2016tik. Kasua unitzetan kaudimen gabetzat jotako enpresa eta partikular asko kutzitako errekastoa da. Zorra ordea haunitzez ere handiagoa da. Berariazko apartekoa du kontuen ganberako txostenean eta hainbat kategoriatan banatzen da. Garrantzitsuena aurrekontu zordunena. Hor sartzen dira saieko zordunak, tasagatik, itzulketa espedienteagatik eta bar sortutako zordunak. Zerga zordun horiek 3 multzo handitan banatzen dituzte. Kudeak eta arruntean dauden zordunak, goratze bidean daudenak eta premiadun bidean daudenak. Kronologia adierazgarria da. 2016tik premiadun bidean dauden zergadunen zorra 130 baino gehiago hazi da. Urte hurretan 487 milioi ziren. Metatzen ari eta handitzen ari den zorra den arren, denbora pasatzen bada, espedienterik hasi ez bada, iraungi egiten da. Horren preskripzioa 100% izaten da.
Langileen auzietara goaz bueltan, Gipuzkoako Lidl supermerkatuak greban daude gaur. Piketeak egin dituzte Donostian eta Hernanin, Adi. Artxandako funikularreko greba beste 2 astez luzatu da. Artxandako funikularreko langileek greba luzatzea erabaki dute zuzendaritzak egindako proposamenei uko egin dielako. Eta gaiari heltzeko Daniel Begoña elako kidea izan dugu gurean, entzun. Bilboko Artxandako funikularreko langileek greba fase berri bat hasi duzue, abenduaren 10 arte, ordezkapen eta kontratazio politika arautzeko hobekuntza eta proposamenei uko egin baitie zuzendaritzak, zein da egoera? Hasteko eskerrak emon kategorizari Artxandako funikularreko langile hautsa emotia itxik. Eta, gure egoerie, naiz eta greba egunek, orain dela hilabete baino gehiago hasi, tamalez ez da datu asko. Hasieratik aurten dugu zen aldarrikapenak ez dugu oso zehatzik emon, eta enpresak, naiz eta plantilla proposamen ezberdinak egin, enpresi honek eta onartu bat berez. Eta, enpresa publiko bat izatiek, guri hemen kasuen greba baten inguruen berbaitzen dugu nien, beran eragozten ategoz. Politikoen diru ez dauzotuen. Eta funikular martxan egotie, edo ez dago itzikundaritzak hina maieran gitzia hori bazte. Eta zintasun emoten dozku, gugreban egotie da funikularra egotiek, ez zoilak eskatuten darte. Behintzet hori erakusten dozku ez, bileratan inongo prisik ez zegoela erakusten da hori. Eta, langintzako greba itzie, ez da, puntu horretara eldutzie gure azken asmoe da, eta egoera bizitzi ez darako inon guztu. Egalan dabe, argideko borrokan jarraitzuko dule, eta horregaitzik hartun dugu beste 10 egun greba hien amaierako, abenduen 22, hogez maitera. Beste 10 eguneko greba aipatu duzu, momentu honetan gainera greban zaudete okertzen ez baldin banaiz, aipatu duzu ez da, zuzendaritzarekin bildu zaretela, baina zuzendaritzak ez die zuen aldarriei erantzun, zeintzuk dira zuen aldarriak zehazki? Bilerak izan dugu, esan duten moduen, okin duguz, lau okin duguz garrokuner arte, beste bateko abendu 15, eta gure izan dugu zen baino eskazabek izan dizen edukizen aldetik. Gure aldetik proposamen ezberdinek egon diez, eta gaur egun dana bota da bilatzen. Eta gure aldarrekapena ardatz biriez egin bat. Alde batetik ordezkapenak, azken hamarkadan erabiltzaileek ikoiztun diez, base gara 500.000-tik 1.000 batera hori eta 19 datuetaz. Aurtengo datuetaz esan diez, helburu egon da 1.200.000 erabiltzaile egotie, eta horrek ondorizo bat etzu dagaz. Eta da, naiz da guk ez karga fiziko bat, karga psikosoziala dekogu eta hori bikotu dut. Eta horren ondorizu bajak izan didez gure lankien hartina. Eta horregaitzik gure dugune da enpresiek aurreikusitako bajak, balego gunetik ordezkatutie, eta aurreko zuzen ez dauzenak 16 egunetik aurrera ordezkatutie.
ordezkapenak ezitzin ondoriz larri bet, lanien gauzenak karra hori antitzi da, eta bajak zerteko atitzue. Eta bigarren ardatza, izango zen, ordezkapenak errautzi. Lankide bat izan dugu 15 urte lanien gugaz, eta ordezkapenek berdinek eitzen, eta batien kontratuek amaitzutat emon da bie enpresen alde. Hasik eraten esan duzkuen, kriterio ezberdin betala horren arrazoie, gitzia ordezkatuko da biela, jente gitzia aurrera eruten dela zerbitzue, eta tire, gero ezin esku dela hau pertsoni kontratatutie, eta gure ustez kriterio subjektiuk eraman diez aurrera, ez? Hau ez da gure guztokue, hau langile, eta ez da izan, ningu ez egin. Eta lankide honek 56 urte dakoz. Eta badakigu segaz dagoen adineko pertsonentzako lanatopatia. Eta uste dugu lankide honek 5 urte eta gero eskubideek dekola funikulardien lanien jarraitzuteko. Eta horregaitzin nahi dugune ordezkapenak honek araututie eta liste bat eitzie, kritiko objektibo bat jarraitzute lankide kontratatuko. Ordezkapena... Ai, barkatu, jarraitu Danel. Ez, azkarin gure helburu da kalitatezko zerbitzu bete emoti erabiltzaileari, kalitatezko transporte publiko bat, eta hemen aipatutik bai, zerbitzu esentzial bat izan garaniko, honetan urte guztietan, greba hau hasi arte. Zerbitzu minimoak izaten gendu zen greba baten aurrien. Eta orain, zer gara udalerako, ez? Atrazio turistiko bat baino ez, zemat eta jente gehiago mugidu baueto, eta hartzan algo hausoki dintzako egoera hau jasangarriz da, eta Bilbon lanera etorten dizinen guztientzako eta funikularra erabiltzen dagoenako jasangarriz da, gainin pertsona mogiten dugu, eta ez merkatitze, eta horretarako kondizio minimo batzeko jarrietu bai. Orduan alarri nagusiak besteak beste, kalitatezko zerbitzu eskaini ale izatea eta ordezkapenak arautzea ez da. Aipatu duzu Danel, zuzendaritzarekin bilerak eduki dituzuela, ez duela negoziatzeko borondaterik eta zein da Bilboko udalak hartutako jarrera? Borondati eurek esaten dari badeko dela, gero egun ikusten dugune da horretan bilera ezberdinetan, ez dagoela. Ez da inongo proposamen zehatzik euren aldetik, proposamenak euren aldetik baino ez dizelduten, eta ganera horretanak atziz botatzen da ez. Eta gero, ez dakitzu udalan aldetik ze iritzi dauen, ze hor baitzen donik refleksio bat, eta ditzen dugu plantillan aldetik refleksio bat. Eta errarue da, zelan, hainbezin negotzi, ezberdin, zail ezberdinetakuek, eta enpresa publiko ezberdinetakuek etorri daztezen, funikularreko egorari buruz interesa ikintzen, eta gure zinegotziz nora bete, ezoekuek, mezurik, deiri, ez. Eta honek gure susmue baino ez da barregatzen. Zer funikularran egoeri konpontzeko interes ezadeko. Beste greba ziklo berri bat abiatuko duzu abenduaren 22an lehen azaldu duzun bezala, ez dakita aurretik hitzordurik zehaztu duzuen zuzendaritzarekin beste bilera baterako? Bai, azken bileran komenta gendun, zelan urrengo bileri abendun 15an izango dugule, baina aurretik esan duguzkue, segu gabiltze zontxe preko baten bitxarte, horre bilerak izaten apurbete formaltasun bete moteko, bai, igual ez teko jela intentzin horik preko hortan jarraitxuteko, eta igual beste alde batetik gure konture hitzeko bilera hor. Horrek zer esan adeko, ez? Nafarrora goaz, Iruñeko 11ko lantaldea Julio Soto bertsolariarekin elkartu da, izan ere Sotok irabazi zuen joan den larun batean Iruñean jokatu den 2023ko Nafarroako bertsolari txapelketa. 6. txapela jantzi du honen bestez gorritiarrak. Bueno, Julio, egunon, lehenik eta behin zer moduz zaude? Ongi nago, pozik, larun bateko ederra izan zen eta gainera, txapela jasotzeko suerte ere izan nuen, eta bereziki egindakoarekin pozik eratu nintzenez, urrengo egun hauek oso goxoak izaten ari dira. 6. duzu, barbaridade bada hori. Bai, ez da erresa, txapel bakar bat irabaztera nahiko zaila da, eta ni 6 irabazteko suertea izan dut, eta bai, konsiente naiz ez dela zenbaki murritza, eta lan handia eta suerte handia dagoela
sei horren atzean, baina bueno, zenbakiekin tematu gabe, larun bateko niretzat aurreko pasata daude, eta larun bat ontakoa zen importantea, eta esan dizudan bezala, seiarekin baino larun bateko 2350 entzulekin geratzen naiz. Bueno, konta iguzu nola izan da Nafarroko final honen prozesua zuretzako? Bueno, egia da Euskal Herrikoa orain dela urtebete izan zela, Euskal Herriko txapelketa, eta hartatik bersolari guztiok ere nahiko nekatuta ateratzen gara, eta emozionalki bereziki oso gogorra izaten da. Zalantzak izan dituen izena eman edo ez aurtengo Nafarroko txapelketan, nahiko nekatuta sumatzen nolako nire burua, baina, bueno, ateratzea erabaki nuen, eta orduan, finala baino hilabete batzuk lehenago, ja txapelketa prestatzen hasi, bueno, finala baino lehenago ez, txapelketa hasi baino lehenago esan nahi nuen, eta ja hasten gara gu lanean. Hilabete luzetako lana da txapelketa bat prestatzea, bai berso, bai psikologikoki, teknikoki. Orduan hola izan zen, Euskal Herriko bukatu, pixkat hilabete batzuk deskansatu, eta ja berriz azkeneko urte erdi hau prestaketa lanetan. Finalaren eguna nola joan zen? Dena, emozionalki, personalki, bertsogintza aldetik? Esango nuke nahiko borobil joan zela dena, ez? Egia da bersolariren bat, ez zela pozik geldituko igual egin duenarekin, berso honek ies egin dit, hemen hankasartu dut, beti hola izaten da, 8 bersolari, eta bakoitzari galdetzen badiozu, bakoitzak gauza bat esango dizu, ez? Bere emozio personaletatik, baina emozio kolektiboak izugarriak izan ziren, inoizko finalik jendetsuena, baina gainera koskaz, azkenekoan 2000 lagun geunden, oraingoan ia 2400, giroa bero zegon, jendea hasieratik bukerara gu animatzen, gu txalotzen, berso ona entzuten zuenean erantzuten zuen. Bai, hori entzule onaren ezaugarria hori da. Zuk berso ona ematen badiozu, mugitzen da, txalotzen du. Ez baldin bada berso ona, entzulea ona baldin bada ona edo. Ez du gauza bera eman behar entzulea, gau da. Ez ditu txalotu bi berso berdin, ez baldin badira esan dezagun, kalidad igualegoak, edo behintzat ez badi emozio bera transmititu orduan, entzule ona dugu Nafarroan. Bai. Eta hori eta personalki, arratsaldeko saio hura, arratsaldeko egun hura, ederra izan zen. Ni asebet eta geratu naiz, emozio pila bat neuzkan barruan. Bereziki lasaitasun eta pakea kantatzen nuen bitarteko 4 ordu horietan, baina ja gero dena bukatu zenean, eta emozio zurrunbilo bat izan zen, eta oso pozinago emozioiek bizitzeko suertea izan nuelako. Nolakoa da, final bat da, eta plaza ez dakit nolakoa izango den, baina nolakoa da normalki naitasunako edo finaletako plaza hori Iruñean? Beroa hitza jarriko nioke. Beti izan da historikoki, Nafarroko finaletako entzulearen tipologia nik ezagutzen dudanetik, 2006tik finaletan, beti izan da entzule beroa, oso eskerronekoa, entzule alaia, bai zarata egiten duna, eta orduan oraingoan ere oso antzeko izan zen. Entzuleko puruan gora joan garen bezala, pentsan ere lehenbiziko finalean, 700 bat entzule zeuden, 2006an. 700etik 2400era, pentsa zealdea dagoen. Baina berotasun hori, alegri hori ez da galdu Nafarroko finaletan. Eta hor segitzen dut, eta uste dut, hori suerte handi bat dela. Zure borobiltzeko azken bertso hori, ibili da orain bolo-bolo sare sozialetan, zeiduritzen zaizu? Bueno, ezagit non da bilen, nik ez baitut sare sozialik, orduan poste naiz bersoak izan baldin badu oi hartzunik, ez nik kantatua delako, baizik eta, eman nuen mezua uste dudalako, egin dezakela zerbait positiboa edo honik ekarri dezakelako bere txiki-txikian, baina, pixatenak ere nahiko triste eta serre gaude ez, gizarte edo humanidadearekin, gertatzen ari den guztiarekin, eta berso horrekin bestelako argi bat ere eman nahi nuen, gu gara hauten egiten ari garena, gu gara mundua suntxitzen ari dena,
norbera bere etxetik hasita, ez dago gazaraino joan beharrik. Gu izango gara ez, honi buelta emango diogunak. Orduan, animo. Sinetxi ezagun gu gara txampon horren bi aldeak. Bat ezagutzen dugu, ilun hori, argia eman dizaiogun buelta. Fantasia da Durangon egunotan, aurtengo uztari dagokionez, 950 nobedade erakutsiko dira. Eta horien artean dago, Adaxka Lehorrak talka ekosozialaren biharamun politikoak liburua. Liburuxka horrek, krisi ekologikoaren gaineko analisi politiko eta sozialetik arago, ateak zabaldu nahi dizkio soilik lur kolektiboetan loratzen den itxaropenari. Eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean izan dugu Jokin Bergara egilea. Iritzar Fundazioak eta Txalapartak elkarlanean argitaratzen duten Iparroratza bildumaren 7. alea da liburua, ez da? Zer lantzen da liburuzkan? Liburuzka hau da krisi ekologiko eta sozialari buruzko liburuzka bat. Nolabait saiatzen dena, liburuzka labur batean, eserialdi batean, irakurleak kokatzen, ez da? Piskat non gauden, zeintzuk diren Euskal Herrian zabaltzen diren tentsio nagusiak, eta baita ere, eraldaketa sozialaren ikuspegitik, piskat zer egin dezakegun, edo nola birpentsatu dezakegun auzia 21. Mende honetan, ez da? Orain ari dira Dubain COP bileran eta abar, eta nik pixkat idatzi dut herri mugimenduari begiratuz, sindikatuei eta bestelako indar sozial batzuei, guk ere gure ekarpena egin dezagun, nolabait trantsizio ekosozial hori berdinzalea izan dadin. Zer ere, ateak zabaldu nahi dizkio lur kolektiboetan loratzen den itxaropenari, ez da? Eta gogoeta soziologikoak, politikoak eta pertsonalak tartekatzen dira gainera. Hau bada gai bat, agian jasotzen ditu batzuetan akusazioak paralizatzailea dela, ez? Nolabaiten angustia eta beldurra sortzen duela biztanlerian, ez dakit horrelako distopia bat edo irudikatzen delako, eta orduan badago aldarri bat ere liburuzkan, gu gara, ez? Gu gara edo gizarte eredu zehatz bat da krisi ekologikoa eragiten duena, eta beraz gizarte eredu horren antolatzeko modua eraldatzen badugu, posible da ere klima krisia geldiaraztea, ez dakit biodibertsitatearen galera ez sakontzea gehiago, eta inkluso ekonomia justuago batzuk eraikitzea, ez? Eta nolabait hori lur kolektiboetan loratzen den itxaropenak horri egin nahi dio referentzia, ez? Ez dela auzi bat jada determinatua dagoena, jada distopia baterontz goazena zuzenean, baizik eta gaur guk egiten dugunaren araberakoa izango dela etorkizuna, eta zentzu horretan badago borrokarako aldarri bat edo antolatzeko aldarri bat. Etorkizuna alda daiteke beraz, eta izan ere zein da bizi dugun talka ekosoziala? Nolakoa da bizi dugun gizartea? Horre ikuspegi ekosozialak bere egiten duen ideia nagusia da, hau ez dela bakarrik krisi ekologiko bat, ez dakit gizakiak modu bateratuan sortu duena, baizik eta gizartak eta ekonomiak antolatzeko modu zehatz bat izan dela, ez? Hau da, nolabait natura ulertu duena etekina ateratzeko zerbait bezala, ulertu duen bezala beste ez dakit herri zapalduak edo inkluso genero arrakala eta abarrez, nolabait ikuspegi ekosozialak hori dauka muinean, ez? Eta iritsi gara puntu batera zeinetan jada kapitalismoak ez duen arrakasta siltzen ari den nolabait, ez? Bere barne kontraesanekin mugara heldu baino ari da kanpo mugetara iristen, ez? Nolabait jada arrakasta siltzen, ez dakit nola esan, ez? Eta hori da talka ekosoziala, ez? Gutxi gora bera, guk ezagutu dugun
ekonomia hau eta gizarte hau erregai fosilen gainean eraiki dena, bere mugetara iritsi dela jada, eta orain bagoaz ezinbestean nolabaiteko argaltze kolektibo batera edo behintzat orain arte bizi izan garen modu hau eraldaketa sakon batean sartzen ari da. Eta hor agertuko dira tentsio sozialak, tentsio politikoak, eta ez bakarrik Euskal Herri mailan, baizik eta nazio artean, ezta? Eta horregatik bada sasoi historiko bat arriskutsua, baina aldi berean ere aukera ematen duena gauzak aldatzeko, eta uste dut liburuxka honekin saiatu garela ekarpen txiki bat egiten pixkat horren analizira eta hori Euskal Herritik pentsatzera. Orduan, talka ekosozial horri aurre egiteko ekarpen bat egiteko aipatu duzun bezala, liburuzkak argizpi batzuk eman nahi dizkio horren konplexua den eta munduari beti aldakor eta korapilatsuaren ulermenari, ezta? Bai, hau da, bada gai bat agian jendeari sortzen diona horrelako ukapen bat, ez bakarrik albisteak txarrak direlako, baizik eta oso teknikoa izan daitekelako batzutan, ezta? Nolabait datuak aurkezten dira, hor zientzialariak grafikoak aurkezten eta abar, eta, saiatu naiz ere, pixkat ekartzen nolabait herrira, ez? Gure eguneroko tasunera, eguneroko praktiketara, pixkat ukigarriagoa edo ulergarriagoa izan dadin. Eta beste alde batetik ere uste dut, zientziaren ekarpena ezinbestekoa da, baina aldi berean ere merezi du, lehen aipatu duzun bezala, beste eremu batzuetatik, agian ez direnak horren hegemonikoak, ez dakit teoria sozialak eta politikoak eta bar, hauzia ere hortik pentsatzea, hau gizarte erronka bat da, ez da erronka tekniko bat. Orduan, gizarteak ekin behar duen neurrian, gizartearen dinamikak zeintzuk diren ulertu, eta horiekin proposamen bat egitea, iruditzen zait ezinbestekoa dela, eta are gehiago Euskal Herrian, ez da, pixkat uste dut gai hauetan pentsatzen dela asko ingeleratik edo gazteleratik, eta gure herrian badaukagula beste baldintza batzuk, beste kultura bat, beste agian pentsamendu oinarri batzuk, eta saiatu naiz ere euskaraz ekarpentsoa egiten, uste dudalako ez ditugula importatu behar beste toki batzuetan ematen diren eztabaidak bere gordinean, baizik eta guk gure baldintzetatik pentsamendu propioa sortu behar dugula eta horrek garrantzia handia daukala. Eta etorkizunari begira, krisi ekologikoari dagokionez, itxaropentsu zaude, esan daiteke bideko fascista hartzea dela bidea? Itxaropentsu ez dakit, nik ikusten ari garena behintzat bada kezkagarria, arriskutsua, ez da? Nolabait fasismoaren gorakada bat bai Europan eta munduan, gerra testu ingurua, eta, ekofasismoaren tesiak, pixka dira tesi ekosozialaren kontrakoak ez, funtsean esaten dutena, hau onartzen dugu krisi ekologiko bat dagoela eta baliabideak agortzen ari direla, eta orduan, beraien proposamena da, baliabide horiek guk gure gizarteentzat hartuko ditugu, eta besteak, beraien kabuz egin dezatela aldutena, ez da? Eta uste dut, badaudela arriskuak, gainera, nolabait industriarekin, eta oraindik ez dakigu zer gertatuko den, ez da? Autogintzarekin, eta bar, hor lanpostu pila bat egon daitezke kolokan, eta uste dut, horrelako proposamen ekofasistek edo bai esan diezaiek dela gizarteri, zuek lasai egon zaitezte, ze guk bermatuko dizkizuegu baliabideak, orain arte bezala jarraitzeko, ez? Eta uste dut hori oso arriskutsua izan daitekela, batez ere gure moduko herri industrialetan ere, eta mahai gainean jarriko nuke argudio horien aurka borrokatzeko premia, ez? Eta nolabait tesi ekosozial hauek gehiago landu, gehiago zabaldu eta gehiago garatzearen beharra.
Eta bukatzeko Jokin, zergatik esango zenuke ezinbestekoa dela Adazka Lehorrak talka ekosozialaren biharamun politikoak liburua, edo zergatik gomendatuko zenieke ikuslei? Beno, nik lehenik eta behin gomendatuko nieke nolabait gai honen inguruan kezka duen edonori, nolabait balio dizulako 3-4 ordutan horrelako kokapen bat egiteko, ezta? Kokapen politiko bat egiteko ere bai. Eta gero ere gomendatuko nioke nolabait eraldaketa sozialean sinisten duten pertsonei, honek azkenean saiatu naiz ere izan dadila ideia bilduma bat, bai ez dago errezeta bat, edo ez dago nolabait soluzio bakar bat, ez dago ez. Eta orduan saiatu naiz, nolabait ideia bilduma bat izaten, edo tresna batzuk jartzen eskuragarri, pixkat oinarri horietatik gero proposamenak eraiki ahal izateko, eta nolabait bakoitzak bere herrian, bere auzoan, bere inguruan, bere komunitatean eskura edukitzeko hori, nolabait eraldaketa ekosozialean urratsak emateko baliabideak. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edonola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Sukena taldearen oroitzen abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta bihar arte. Zelako sortian eria, betikuekin jarraitzia.